Bilboko udalak eta Eusko Jaurlaritzak garapen ekonomikoa sustatzen duten eta lana sortzea bultzatzen duten proiektuen alde egiten dute apustu. Bilbao 2012 enplegu planak bi helburu handi horiei erantzuten die. Prestakuntza eta gaikuntza profesionala eskainiko die 951 pertsonari eta 286 lanpostu sortuko ditu. Ekimenak 5,3 milioi euroko aurrekontua du guztira. 120 pertsona kontratatzeko aukera emango du, eta enpresa berriekin lotutako 135 autoenplegu sustatuko ditu. Eusko Jaurlaritzak 2,8 milioi eurorekin finantzatuko du proiektu hau. Bilboko udalak 1,000,000 inbertituko du, eta enpresek eta erakunde publiko eta pribatuek 1,4 milioiko ekarpena egingo dute. Guztira, 518 pertsonak jasoko dute sektore ekonomiko estrategikoekin lotutako prestakuntza. Eta beste 423 beren gaikuntza profesionala eta enpresa arlokoa hobetuko dute. Gainera, Bilbao Ekintzak beste 31 lanpostu kudeatuko ditu 6 hilabetez, Matikoko Irazabal zentroa birgatzea sustatzeko. Ekintzaileentzako eremoa izango da. Bilbao 2013 enplegu plana prestatzeko prozesuak hirian lan egiten duten erakunde, entitate eta eragile sozial eta ekonomikoen lankidetzaren eta adostasunaren emaitza da. Horretarako parte hartze foro bat eratu da, eta 13 eragileek eta erakundeek aktiboki parte hartu dute bertan. Gainera, gaikako 4 maila antolatu dira hainbat sektore estrategikorekin lotuta. Eta beste bat, aukera eremuak gaiaren inguruan. 5 mai horietan 42 eragile ekonomiko eta sozialek parte hartu dute guztira. Eztabaida eta hausnarketa prozesua Bilbao 2013 enplegu plana definitzen duten 4 ideiarekin bukatu da. Bilbon jarduera ekonomikoa eta lana sustatzea. Etorkizunerako aukerak eskaintzen dituzten sektore estrategikoen artean lehentasunak ezartzea. Lehiakortasuna sustatzea, iraunkortasun eta berrikuntza irizpidei jarraiki. Auzoen eta pertsonen garapen orekatua bultzatzea.